Atxondon, Apata Monasterioan zeukaten lehengusuak, eta harreman oso estua, porque harreman oso estua, igual, momento batean, igual elkarrekin bizi ziren ere, osea, eta bizitza oso gogorrak, emakume horrena, osea, eta nik ezagutu nituena, joten ginen, baserrira, baserri bat, etxe eder bat, baserria konpontuta, eta angela batean egoten ziren 4 emakume. 3 arrebak, eta bat, nire lehengusinaren, Apataren lehengusinaren, zelan da, suegra. Amaginarra. Eta han oso zainduta, hil arte, laurak, pasada bat, nola egon dira zainduta. Eta nire aita, nik konturaten nintzen, Gasteizki joten ginen asteburua eta joten ginen Apatara. Eta han nire aita beste pertsona bat zen. Azten zan berbetan, euren kontua, txikitako kontuak, ez dakiz gelditu gabe. Eta bizitza, umetako bizitza bai, baina gero Salvador adibidez, Durangon egon zan, como de señora de compañía edo, Mailagarai, Kurtzegan, Mailagarai, gero Susana, Condes de Superunda, uste dut, Algortakoak, eta bestea, ez dakit. Eta, gero Bertoko etxekoa, Bertoko Maria Vicenta, Bertokoa. Eta gero egoten zen Manuel, gizon bat, 2 metrokoa. Eta hori Manuel egon zen gerra denpora, 8 urte eta 6 hilabete izkututa baserrian. Eta baserri horretan jaio zen ume bat, orain ere adinekoa, jaio zen ume bat eta esaten dute jentea handik aurretik pasatzen zen, esaten zuen, zen eskato ona daukate baserri honetan, inoiz ez du negarrik egiten da ez da osaba zaintzen zuen. Atara zen izkututako gelatik, goian egon zen, ia zulo batean, ez da? Eta nire aita joeten zen hilea mozten eta bizitan eta berarekin egoten. Eta bizarrak kentzen eta hola. Eta esaten zion, amari, miren joan behar gara Apatara ze bizikleta puskatu dute eta nire bezaten zuela zer egiten diote bizikletari. Zer txarto tratatzen dute eta ez dakiz zer. Eta nire aita zuen inori esan eta 8 urte zegoen izkutute. Ia 9 urte. Beldurra baitik, ni hori entzunda dauka beldurra baitik. Jentea hasi ziren detenitzen eta ez dakiz zer, beldurra baitik. Eta zure aitak noz kontatu zizuen hau? Nagusia ginela. Bestela eserrez, guritzean ez etaz hitz egiten. Honetaz. Galdetuzkero zerbait, erantzun egiten zuten, baina oso justo.